Bueno, aste hontako gaia traje tradizionalak dira. Eta nire kasuan, Sevillako traje tradizionala. Hau da, flamenkako trajea, Sevillako trajea. Norogako traje tradizionala bunat deitzen da. Eta, erakutsu bezkezut pixkat, mendetan zehar nolako trajea deitzen zituzten. Irati, aste honetan zetukatez zaigu. Aste honetan, tradizioan inguruan, bakoitza lekuko jantzi tradizionalak. Aste honetako erronka berezia izangoa lagun eskutua. Eta gutako bakoitzak ingo jo beste batei opari bat, eta hango herrialdeai bialiko. Eta nei tokatu zait. Ezin dozu esan! Bale, barkat. Ai ama... Eskerrak egertu bat. Neskak badakit zuelako bat dala nire oparik. Hala, Da ikusi. Seguru aste honetan be kale ingo dozula. Ez, aste honetan ez. No zena? Ander, zure ingerutxoa, ez tozu ikusten ara? Ingerutxoa? Eta hau? Laguntzera etorri gara, Ander. Venga, bilatu. Badakizu entut dien Uruguayeko jantzi tradizionalak? Uruguayeko jantzi tradizionalak? Uruguayeko jantzi tradizionalak? Ez dut ez aurkitu. Ja, balde! Lasaitu! Ez! Neskak, uste dut zoratzen abiela. Oazen. Pitusari berriro ere ditu diot, eta eskatu diot favore bat, eta esan dit, noski baietz, hasiki oraintxe bertan, banoa Pitusari bisita bat egitea. Ez dakit prest zaudetenako ez. Ni pixkat xokeratu nahiz, hasiki ikusi. Bale, ja, total look eginda dakat. Ogai. Esan diate, hilea, hola eraman behar dela. Bitu, ze belarritako, ze polita. Besteok ez dakiz ere ingo duzuen. Baina nire traje tradizionala, hoberena izango da. Taberna honta etorri geha, kafetxo bat hartzea, baina ere bai, zuei irakusteko Boloneako pertsonaia tipiko bat. Dala, Balantzone, horkori. Komedia delarteko pertsonaia famatu bat da. Ta, bastante gaizkiro itzea zera meiku bat batzutan, eta beste batzutan abokatu. Baino, asuntua da, gehatzeala desabelo todo. Ta horretikan, eroitzea gaizkitan. Orduan, gaur egun bere maskara eta bere jantzila da burla bat. Koinbrako traje tradizionala ikaslentzat foto akademikoak beretzai. Toga eta traje normal baten arteko nasketa baten modukoa. Nire intentzia zen, igual nik toga jantztea eta erakustea partez zeintzen trajearen zati bakoitza eta baina, beraien zatine tradizioa dira oso beraienak. Orduan ez dituzte uzten horrelako gauzak jazten eta kanpotarrak direnei eta gutxiago portugesak diren ikasleak ez direnei. Hau da, denako traje garestina dialako zaharrenak eta dauzkate material berezinak. 18. mendeko trajek dira, eta esan dugu balio dutela 5.000 eta 2.000 arte, zatetik kutu nahi. Komuniok esan digu neskak jaztu dela bere lehenengo trajea hola garestinetako bat 15 urtekin egola, konfirmazioetan dutenen. Eta ite dituzte hori jaztu dituzte normalen kristautasuna ospatzeko erabiltzen den egunetan. Behitxu lagunok, kontako zuen. Egia da ez daura jantzi tradizionalik, Ander ez daura jantzi tradizionalik, baina badago egun berezibet eta egun horretan danak jazten dire berdin. Segunda, abuztuko eta lau. Eta zer hartatzen abuztuko eta lauan. Behitxu, 1988an, Pablo Leku Eder, behitxu euskalduna. Berako itxamen diskoteka bat hemen eta jarri zeuen Eurogetan, 80ko hamarkadako musika. Horren gurtan berdin, eta horrengoan berdin. Eta zatik egun horretan, horrengo eguna, abuztuako eta bost, darako hemen Uruguayen egun nazionala, independentzian eguna. Horren jente hasi izan, 24 gauean irtetzen. Montevideoko udaletxak jarri zeuen egun nazional moduen. Gainera gau horretan danak jantzen dire berdin. De los 60, de los 70. Lagunok, badaki guzu zer gehiago. Eskoziako gona hau bere jatorria da nola ez Highlandsetan, eta gaelikoz da Filamor, eta inglesez izango zen el gran kilt deitze zaio. Hasi zian erabiltzen Highlandsetan, eta naiztan nik uste nula kolore bakoitzak igual klan baten parte izatea esan nahi zula edo lokesea, baina ez dakit horregatik dan edo klanen arteko berizketa bat da. Eta gonak dia raia bai vertikalak eta horizontala dituzte kolore ezberdinetako, eta fondoare bai da beste kolore batekoa.
eta nire kideak nola asko jantzen goian, eta nik ezagaten izerre jazteko, baina ez deten nahi atzian gehau. Bueno, ze, bakatentza, hau da, nire jantzi tradizionala, eta, berez burla bat da, no? Burla indiot. Batin eta kapa hauek saltze dituzte Coimbran leku honetan bakarrik. Orain beste uniforme mota batzuk saltzen hasi diren arren, denda honen helburu nagusia da ikasleentzat batinak sortzea, neurrira jostea. Tradizionala hau ez da bakarrik traje simple bat, osea, pentsaera asko defendatzen dituen trajea baita. Horrela janzten diren ikasleak praxearen aldeko jarrera erakusten dute. Praxeak defendatzen duena da ikasle berri egiten zaizkien nobatak. Hauek esan digu diala gehien saltzen dianak, eta bordatu eta eskuzin da daura. Bakoitzauka bere poltsa, eta gero hau dela bugun jartzen duten pieza. Galtzerdi pare batek balio dizu, hortzik usten dugu. 200 euro. Euskal Herrin baserritar jantzikin, esango nuke garestinak emakumenak diala ez, gonagatik eta tela gehiago uskoterako lan gehiago. Eta hemen esan digu gizonan trajek jaketara matute baita. Eta gizonan traje daukatela lan gehiago, tela gehiago josteko, eta lan gehiago baita detaile gehiago uskotela. Ikusten nauzuen bezala, hemen kalaine bat jarri diate. Eta, loreak berdin, soineko hau seda da, dana, eta hau eskuz eginda dago, hau guztia, eta ikusi. Orain bakarrik falta zait dantzatzen jakitzea. Hori oraindik ez diatera gutxi. Gaur egun erabiltzea gona hoi bai ezkontzetako, baita udaran iteia Highlandseko jokuk, eta hoietan ebai gona hau jantzeute. Horren ingurun ebai esan beharra dago, naizta gona bat izan eta beti gona lotuan emakumeakin, hemen Eskozian gizonezkon jantzeute, eta neskak ez dute gona hau jazte. Eta gero ebai, Eskoziako egun nazionalen ebai, gizonezkok gona hau jazte dute. Kaixo! Asteko erronka, aste honetan, da lagun ezkutua. Ez ilusio handia ditek. Kaixo lagunok, hemen gaur beste aste batez erronka pasatzeko. Bidali digute mail bidez, ea zein den tokatu zaigun pertsona. Badakit, opari hori nitzako da. Eskatuko diot laguntza, bere pixukideari. Orduen, hemen Tristan Arbajen erosiko dugu zuetako maten oparien. Ez da erresa izango. Azteko erronka grabatzeko, honea etorria. Lagun ezkutua erosiko dut orain, eta pentsestan egon naiz, eta Seviako bitxikeri bat erosi behar dut. Temporiza horrea jarri behar. Ze, 150 deskontuko sekzion gare, benetan ez dut ezbero esaten, Eta zintut ez da galtzerdik erosi. Oaingoaz Aberdineko azoka, Eguberritakoa. Topoak eman dizkitzen bat pista. Printzipio zartuko izkiot bi gauza. Pero beste pertsonei gustatzea asko, erosti dutena. Nire egia da 10 minutuko kronometro izatea, baino ara deten dena baten baino gehiago. Sartu. 10 minutu ditut, así que korrika jun behar naiz, gero beste denda batera jun behar dudalako, así que gozen! Kronometroa jarri, eta aurrea. Goguz 10 minutu, así que Alex preparado? Sí. ¿Suek prest? Sí. Que pide la carrera. Bat, bi, eta hiru, ja. Saiatuko gara erosten zeu zer Uruguaidarra, ez da, harriren bat, edo... Euskatu zen mosukoa. Badakit loreak asko gustatzen zaizkiola, beraz. Nora, hori izango da nintzako. Euskal momentuz, 7 minutu, eta gauzatzeko kero ditut dira, osake, bastante ondo nabil denboraz. Homorri Uruguai. Eta 5 euro, hori ez. Hau polipolita, apuntiak eta hartzeko, nire ustez gustauko zaio. Ai, ez daukat denborazko. Etorri gara berandu eta badabizia batzen. Boli batzuk? Ze polite! Zapatillak, mantak, Ez ditut gaurkitzen. Pero ze guai! baina ez dut aurkitzen belarritakoa. Egia esan, hemen dauren prezioekin baita, ez dut ez da asko aukera, baina gustatzen da naizela. Hecho, qué rico los alfajores. Baina neskak hori zindu bidali, ze abioian, pues, se derriten. Hori espero deneria izatea,
Que oso ese polit, Nik uste gustauko zaiola. Horrek dira oso politek, Oi, hori niretzako ez, Latxo bat erlaxatzeko gustauko zaiola. Horitzet asko gustatzen, Bueno, jazta. 8 euro gastatu ditut eta bakarrik 3-4 minutu egon naiz, así que venga, guazen beste aldera. Gabonetako gabonezkutua, Gabonetako galtzerdiak. Bai, hori polikia, bai. Ba, nahi ez zaitazko gustau, Hau da, lehenengoa, diala 2 pound. Así que, nik uste eta gozu daola. Que guai, Uruguai! Behin, a ber, horretako batzuk edo erostezketa. Burti jota zaude, Ai, ze kartera itxusiak, ez dio kartera itxusi bat erosiko. Bueno, nire lagun izkutua nahiko koketa da, beraz, etorri naiz makillaje denda batera, eta, bueno, zerbait eramango ez, seguro. Seguro? Recuerdo el Uruguay. Jantzi. Gauza gehiagi daude, ez dakit zer eraman, tio, eski ez dakit zer egin. Gauza gehiagi daude, ez dakit. Aupa. Agian erosten diot bururako horrelako koleteroren bat. Denbora bukatzen ez ez duna. 2 minutu! Kuitu ipurdi hori. Toma! Pixkat, goxatzeko. Pare bat, piruleta. Pari hori espero miretzat izatea. 10 minutu guaz. Hiru minutu eta 18 soberak dauzkat orduan. La presposta zairen bukau, 3 minutu gara erikutuz beste denda baten. Hau eramangoet, asko gustatu zait. Beraz, guazen. Pari polita, seguro uste zaiola pilo bat. Nik uste kolorena ez daiola asko gustatuko. Orduan nik uste hauek erosiko iziotela. Gusto honak, azu, Hau erongo dugu. Teleateko behar dugu bombilla. Bale, holan 13 euro. 5 minutu eta 10 segundo. Bingo! Altzen un beste zoze hartu. Behitxu, neska, konparaitu esku belarra be bai. Blote kompleto. Gauza super cookie bat aurkitu dut eta eraman dut. Osea, bitu zion cookie. Gustatuko zaio, pila bat. Bueno, boltza poli-polita jarri jate, Hau hainin berdet, biali. Leko lauterrik dia, inbarkoet sartu korrika zezertu jateko tatea, baina bueno, nik uste lortuko etela. Vale, horrekin ja ingo nugu. Así que 3 poundia, así que más o menos zango zidan 14. Eskak nik beheko toparie, oin bagoaz hau nonora sartuten sobre bat edo pakete baten, ez daki? Paketia bialtzeko, dakat, kriston kola. Bueno, zerbait idatzi diot, eta orain posta bidez bialiko diot oparia. Bueno, nire oparia ja biden dabil, ez desango noa, baino bauka bidea eta kilometro de xente egiteko. Urrena naiz. Ordu bete eta geho, lortu eta teatzia. Aber gustatu zaizun, nire lagun ezkutua. Bueno, erronka beste behin beteta. Bueno, postontzi hontan ja bota nire oparia. Jasoko don pertsonak ikusiko do, baino jateko zehose dau, noragako zehose dau, gauzatxo batzutare, eta ikusiko ez du aiatzen danen, espero ondo aiatzea. Espero gustatzea asko paria eta beste jasotzen dudanik. Espero dut polita izatea. Nik uste hain hasi naizela unibertsitateko lanetaz eta kontziente izaten. Mira. Tordu hain naiz. Pizka da izaten, irati espabila. Claro, bai, no? Lasterketak dator, nire hasinaz atzaz ostea zen plan, bueno, imar dozu, abenduak 13 entera bar dozu, hau dana. Tenin plan. Ni kontrakoa, nik ez zerriten. Ezauko lasterketak, lan bat. Esta gente? Uste, baino. Nire unian ikasgai bakoitzak dira 4 ordu. Nik bakarrik 2 asignatura dauzkat. Eta bat dia egin dut, eta proba dut eta baina ez den beste bat. Nire bai batarrik behitut. Asi que, maideren ontzeko. Ander, zein dau gaizki! Aste honetan, gertatu da gauza importante bat, dela nora, egon zaitela 3 aste esaten gure uniko lagun bat etorriko zala. Eta batean, jutegea Martan bila hotelea, eta batean nirea nahi zen. Eta bueno, hemen gaude. Beakin eta norakin, zoze hartzen, eta hoxe. Zuriñe, ez degutatzo juerga!
Bueno, gutxi. Ondo, zan. Jo, baina hemen pena ze tabernak irutan jaitsi dituzte. Osa, baientzako, gure 6ako 7, baientzako 3ak. Hemen baita. Pandemia Ez, osa, hola da. Osa, ja maiketan sartzia, edo 10etan, eta ordudik 3ak arte eta jatxea. Zu eze, parranda asko? Ni gaur. Zuk gaur? Esan non, inoiz ez nola jarriko soineko flamenko bat. Babitu, goiz batean, 2. Nire jendia flipatu ingo du. Bueno, eta nire lagun izkutuari, emetika, esate dizut, esperoet asko gustatzea. Ni saiatu naiz, bale? Osa, ni saiatu naiz benetan. Ba, ni bierno Oportora, azte bukaera pasa. Ta bier gongo naiz a mi primer par de ambiente. Que guai. Behitxu, ze ona? Dago modo Beyoncé versus Shakira. Zamai dezu basoa, soporretan, azte buruan? Mengatzen naiz, baina azkeneko asteburu da mengatzen zena. Ja urrengo dana kanpoan, osea que Ba, azte buru honetarako ez, baina 3 aste barru, nabila lagunekaz preparaten joateko 15 egur Argentinara. Y argentinos. Chile. Y argentinos. Claro, Argentina. Gero Chilera, 15 egun, eta gero beste 15 Peru. Joder. Así que récord. Joder, Baina, polite. ostra. Buah. Bukatzen nahi da asuntua, eta etze gustatzen, sentsazio hori. Baina, bueno, es lo que hay. Bueltakoan behintzate bai, beste gauza polik batzuk egongo ja. Urrengo aste arte, ikusiko ze tokatzean urrengo astean. Eta muxutxo. 2, 1. Nio bat diozu, no? Bai. Vale, berriz hasi. Aztenko... Ya empezamos. A ver. Venga, ba, berriro. Beraien tradizioak hemen dituzte... Itzainlaria. Itzainlaria? Ez. A ver. Guantekin ez egiten. Kriston zara eta gehiatatzen, eta Nikola ezin grabau. Ez que no dice egin, no? Jauntako gaia... Zeuden. Arruen, Montevideoko da letxako. Dianez, bai. Bogarren ez behar dut bideo. Ze jende pasten da. Eta lutxo bat ditzen. Bueno, aste hontako gaia, traje. Aste hontako gaia, traje, tradizio. Feila Admur,